Orduan, birgit ditu palankarie, bai. Osaba bat arreglatzailea, bai. Osabearen... Haman batetik denak, eh? Bai, bai. Batetik, bai. Eta osabearen gandik jatortzu orduan... Nik uste bai. Zaletasune bai. Zer nik arrega hortzi mutiko eta mutikotan, ez nahi izan, zarrezan. Eren nintzen, beste, amabi urtekin, joka nik lehen gano zinua, amabi urtekin, aiki arrega tala kontatzen, bat zelan, asabel, ez que nik izatu zen asabel, mutikotan. Asabel, nire asabel, ze gaitik, ze asabel zen, nire eman bat zer dixe. Baina, jo, nire zeleiko izan, da nire asabel ezati, da nire eki jaite, nire eki jaite, beti, ez zelaik. Da orduan, ba, asabel, da nire eki, eta, orduan, hasi zo, nahi esplikatzen, ba, asabel zelan, harri jauzle izen zen, ez da gizera, badak gizera, joño. Da harri jauzle, da orduan, hasi nintzuan, taka, eta mabi urtekin, hasi nintzuan lehenengo, nire harrisek, non kamino edertzetan, dut zuen petriek, horrek, holan, txap, holan, bitibilek zin, arreztakik, holan, pornalesuko duzik joan. Arako ekin akoratzen, pardon, kotxi jota horre bueltak ahora bera botatzen egituen, da behi hori hori poligonu dana, hori guri zuan lehena. Eta nire jakin hori egin zuen, hori garbitzen, da, segia, ebaten da biltzen dituen, da, joño, petrile, taka, taka behera jositik. Eta, are egiltzen? Are egiltzen, bai, are egin hori egin jota latio. Da gero, amagos aturtekin, amala amagos aturtekin, ez egin zuen, bermure guten, zinera, da holan, gute egin zuen, hemen usoko mutiliek, eneska mutiliek, gute egin zuen, da, nire ara orduko, jun arabera, eta Ausun ermitia meziote zuan, da eusku pilotan egin duan bertan portikuen, eta txatorri bazkaldu, eta nik zinean jutu hartuko eta jutu nintzen arabera, biru launekin, jota arri jartzen bina joan, derri bat. Da sartu nintzuan, baina degien osartu nintzuan arri jartzen munduen. Itxutute. Bai. Ezkerrak horri, zen nik orduan, bueno, orduan doin, jebeti zindu gazti, ba, eran, da, erre, eta ez dakiz zer. Da nik uste nahi joan nire laune, ba, batzu, ba, jota, jodark, erdi, ez galdute ez, baina, jo, eran, da, ez dakiz zer, ba, gizzer. Da, ni eskerrak sartu nintu dut mundu, da, ni nago ondo, jokatan ere.